Minto euskal taldekoak. Paupa! Goizeko ordu naiz eta izan esnatu gera alaren euskarri hori gelditu ez dadin gaurko nizer dirigabe gure hizkuntza ez dadin joan aldapan bera aingrabe denok pauso bat egin dezagun gure hizkuntzaren alde. Inolaz ezin dauka bakoitzak bere kilometroa korrika hasi tabuka. Tipi-japa, tipi-japa, korrika! Tipi-japa, tipi-japa, korrika! Hola, hola, hau bai politia, hau da maite dugun herria, euskal akaria! Eta ongi etorri lagunak! Euskararen alde! Eriola araikasune eta rotasune! Eta ongi etorri euskarakariak! Bueno, instituzioan ere, euskara!
Geral jalgian iaztaz Lagaran bala Bizi garra ¡Marcha, nango, Dios, guau! ¡Ay, te corca! ¡A bello por la! ¡Ay, te corca!